Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu nola konfiguratu gure tablet edo smartphonean ikastetxeko posta zerbitzua. Bai? Horretarako, aholkatzen dugun aplikazioa, APP-a, izango da Bluemail izenekoa. Bai? Sartu Google Play Storea, bai? Eta hor eukiko zue Bluemail jarri izkioz, hor azaltze zaizue aplikazioa, eta hoxe instalatuko genuke. Orokorren aholkatzei zeu aplikazio hau erabiltzea, ez beste dozin kliente, segurtasunen ikuspuntutiken eta aukeraldetiken gaur egun dagoen aplikazio txukunena eta egokina dalako. Orduan, behin Bluemail instalatuta gero, izango deu hemen, kasu honetan, irekiko deu. Eta, agian lehendiken batzuk bazenuten ja instalatuta eta jasotzen genuen tolosaldea.comeko, hau da, dominio zaharreko postak. Baina gehitu nahiko banuke, prestuzteko tolosaldea.lh.eus dominioko posta iteko, ingotena da beste bat gehitu. Kendu beharren tolosaldea.com gehitukoet beste bat, tolosaldea.lh gehitu. Hortarako, hemen goran daukezuen ikon hontan, hemen tolosaldea.lh hemen goran, azaltzen hontan, klikatuko zuen, hemen goran, eta 3 puntu hauetan klikatu, eta azalduko zaizue aukera bada añadir kuenta izenekoa. Eman. Eta lehenengo pantalla honetan jongo zeate, eta ez da izango Googleko kontu bat, baizik eta añadir kuenta hau emango zue, eta kontuz hemen. Tolosaldea.comekin erabiltze genuen other email izeneko aukera. Kasu honetan lehenengo aukera sakatuko dugu. Hala, exchange izeneko aukera emango dugu. Hauxe. Horrea jun, eta hasiko idazten gure helbide berrie. Adibidez nire kasun izango litzeke, Ibalerdi, tolosaldea.lh.eus. Beko aukera honetan jarriko zuena da tolosaldea.lh/Ibalerdi. Ibalerdi barkatu. Eta aukera honetan sartuko zue pasaitza, eman honi, eta emango dena da, siguiente. Agian ematizue olako xezan bat, erroren bat hola, zertifikadoena, baino jarraitu aurrea, permitir siempre man, editar detalles hontan, eta agian ez denai, baino batzoi azalduko zaizue leio hau, eta aukera bakarra hemen servidor exchange jartzei zuen honetan mail izeneko aukera kendu eta posta idatzi. Orduan, aurra segi eta siguiente eman. Beha badejoa konfiguratzen, inigo Balerdi Urrestarazu hemen daukezue, zeizenakin azaldukoan. Eta hemen nahiko banu, jarriko nuke ikastetxearen izena. Tolosaldea LH edo. Onartu. Etxo hemen botoia daukezu hemen beran. Hor eman. Eta etxo. Orduan beraz, guantxe dake gure Bluemail APP-a nik nire kasuan bi kontukin bat tolosaldea.com zaharrakin, badakizue pasako ala denbora pixkat bik elkarrekin lanen izango ditunak, eta gero bestea berrie. Nola pasa batetik bestea? Lehen aipatu bezala, hemen goran daukzue Tolosaldea LH izeneko aukera hau, hor klikatzen mazue, irikitze zaizkiu botoi desberdinek. Hemen urdinez dauna da bik elkartuta, bi postak elkartuta azaldukan aukera, ez da interesgarria. Berdez daukezuen aukera izango litzeke tolosaldea.com zarra ikusi ze ikon horren simboloa dela sobre bat.
Eta oengontan gure aukera berrie tolosaldealh.eus dominioko postan ikonoa izangoa exchangeena. Hemen ikustezu, hemenik kasuntan kristiztoketan. Orduan, hor salkatu ezkioz, jungo nitzeke Tolosaldea LH postara. Bai? Orduan, batetik bestea pasatzeko, beste gabe, inberko zue baten edo besten salkatu. Vale? Kontun izan, Tolosaldea LH-en posible duzuela, Tolosaldea LH bidez, posible zuela app bidez erantzunek ematea. Bai? O idaztea, zerbait idaztea, bai tabletan eta bai tabletan eta bai smartphoneetan. Bai? Orduan, aurrego begira, tolosaldea.com posta kentze deunen, balio gabetzaren ikasiko deun nola ezabatu bietatik bat. Bai? Nola dakeun kentzea. Beraz, preparatzen hasi eta gure smartphone eta tabletan instalatu aplikazioa.